zein izan dan, aurtengo pegatinaren irabazlea. Abertan borrak, Alba! Etorri honean! Nuntzaude, Alba? Etorri, Alba! Lengua musu bat eman zenean, Aupa, Alba! Lengua musu bat eman zenean, eta ben beste bat emango diazu. Eskerrik asko, bueno, kontentu zaude? Superartista handia zea? Bai! A ver, superartista handia da? Bai! Txalo bat Albari, bai, Bueno, eta beste sekretu bat kontatuko dizuet. Badakizute zein etorriko dan Albario paritxoa ematea? Langile ikastolako irakasle super jatorra! Eli, nuntzaude, bera etorriko da! Gora da! A ver, Eli, eta zute jarrikusi emango? Bueno, eta duze, txalo handi bat albarentzako? Bai! Txalo handi bat albarentzako? Bueno, Alba, segundo. Zergatik. Bueno. Ba, orain, ibilaldiari hasiera emango diogu. Eta hortarako lehenengo berotu behar dugu pixka bat. Bai, orduan lehenbiziko gauza hankak berotuko ditugu, bai? Orduan hanka eskubia gora. Hanka eskubia gora. Hanka eskubia gora. Ai, barkatu. Orduan hanka eskerra gora. Ai, nire txori buru hau. Orduan hanka eskubia gora. Hanka eskerra gora. Beso bat gora. Bestea gora. Eta txalo. A ver, txalo hori. Eta txalo. Txalo, Bueno, lagunak, bagogoratu, urpila bat edan, asko ibili eta goze asko egin, zen gero kriston paella daukagu, bale? Ale, guazen ondo pasatzea, agur! Bueno, arrakalde gazteak ere ikusten geha, Ole!